Ia urtebetean hausnarketa egiten aritu ondoren, Javier Sotilek Mondragon taldeko presidente berriak etorkizuneko eredu kooperatiboa azaldu du. Betiko printzipio eta balioi eusten die lankidetzari eta parte hartzeari. Eta enpresak errentagarriak izan behar direla ahaztu gabe, korporazioaren helburuak enplegua sortzea eta gizartea aldatzea izango dira. Gure ingurua eraldatzea. Eta eraldatze hori gu lortzen dugu lanpostua sortuaz. Eta hori da geure eginkizun garbiena eta konpromisik handiena. Aldaketa nagusia elkartasunaren eskutik dator. Horrela, aurrerantzean, zorroztasun handiagoarekin jokatuko dute diru laguntza kooperatiben artean banatzeko orduan. Sotilek dio elkartasuna ez dela eskubide bat. Pertsona guztiek izango du elkartasuna, kooperatiba guztiek izango du elkartasuna, baina hori irabazin behar da. Eta horrek zen idu esan, autoexigentzia bat egon behar dela, bai personal aldetik eta bai kooperatiben aldetik. Eta horrerantzean taldea osatzen duten divizioek protagonismo handiagoa izango dute kooperatiben lehiakortasun arazoak aurre ikusteko.